Kaixo, egun on denoi, eskerrik asko hurbiltzagatik, baita streamingez jarraitzen nahi gaituzten hoi. Mikel Insausti naiz, Kutxa Kulturreko lankidea, gurekin gaude Iñaki Zit eta Karmele Mitxelena, aurtengo Donostiriko Kutxa Literatura sarien irabazleak, euskerazko bi modalitatetan, kontakizunak eta antzerkia. Eta behaien elkarreko bi editoreak ere gurekin dazkagu, Antxine Mendizabal eta Xabier Mendiguren. Besterik gabe, hasiera emango diogu, prentxarrekoari eta liburuen aurkezpenenari, baina lehenago jarriko dugu bideo bat eta ikusiko dugu kontakizun liburuko epaimahaiaren osaketa eta baita epaimahaiak argudiatutako arrazoiak Karmeleren liburua saritzeko. Eta ondoren, beraien aurkezpena eta gero, ikusiko dugu beste bideo bat ere bai, antzerki modalitateko epaimahaiaren hitzekin. Baskarrik asko. Aragizko mamuak deituriko ipuin liburu honek, 9 ipuin bildu ditu, danak gaurko emakumearen unibertsoaren inguruan. 3 gai nagusi ditu, mina, familia eta 3. zaintza. 3 biltzen dira pertsonaien bizitza intimoan. Familia da girorik nagusiena, baina familiaren barruan gertatzen diren gatazkak, gazigozoak, itxuraketak eta nahi izanak eta era berean realitate ilunak. Danak bilduta dagoz ironiarekin, batzutan gozotasuna eta krudeltasuna bilduz, eta horregaitik emon diogu guk saria Aragizko mamuak ditutako liburua. Egunon eta eskerrik asko bildu zareten guzti. Bideoan Jon Kortazar epaimahaikideak esan duen bezala, mina, familia, eta ez dakiz zein 3. gaia esan duena, baina oso ondo bildu du liburuaren mamia, ezta? Akatxiki bat egin du eta da 10 ipuin direla liburu osatzen dutenak eta ez 9. Nik esan nuke ezaugarri bat dagoela ipuin guzti hauetan eta da begira da, ezta? Giroa da intimitatea, hurbiltasuna, eta hurbiltasun hori eta intimitate hori sentiarazi egiten dizu, ezta? Ez dira bakarrik emakumeen istorioak, gizonezkoak ere badira protagonisten artean, eta batean ikusten duzu, seme bat, gizonezko heldua, bere ama zaharra eta ia ezindua garbitzen, eta bainugela horren barruan sentiarazten zaitu Karmelek, ezta? Daukan sensibilidadearekin eta hitzen xamurtasun horrekin. Xamurra behar danean eta zorrotza ere bai, behar batzutan ez da, ziria sartu behar baldin badu edo zerbait mingarria ikutu, ez da. Orduan, nire ustez, oso ondo emandako saria da hau, beste liburuak nolakoak ziren jakin gabe ere, hau bikaina da, ederra da, eta uste dut, liburu hau eskuartean hartzen duen edozein irakurlek disfrutatu egingo duela, ez jijija ibiliko dalako, ez da komedia girokoak ez dira ipuin hauek, gehiago dira drama txikiak, ez dira tragediak ere, ez da? Baina, eguneroko gazigozoak, Kortazarrak esan duen bezala, oso ongi islatzen ditu, eta pentsarazi egiten du, pertsonaiei buruz, bizitzaz, eta norberaz ere bai. Eta horregatik zorionak eman nahi dizkiot eta eskerrak Karmele Mitxelenari liburu hau idazteagatik, hau oparitzeagatik, bai guri, argitaletxeko langile garen aldetik, eta baita ere irakurle guztiei. Zorionak berriz eta zurea da orain hitza.
Mila esker. Bueno, esan bezala, Aragizko mamuak 10 ipuin biltzen ditu, eta esango nuke 10 ipuinak oso desberdinak diala, baina badutela, denek daukatela pixu handi bat sentimenduei dagokienez, ezta? Denetan emozioak, sentimenduak oso nabarmenak dira, pertsonaien barruan sentiarazi nahi izan dut irakurlea, eta horrekin giro bat sortu eta irakurlea empatikoa izatea, ez? Bizitzen ari den, pertsonaia bizitzen ari den egoera horrekin empatikoa izatea, ezta? Gai oso desberdinak lantzen ditut, hemen esan dituzte batzuk, ez? Zaintza, zahartzaroa, gaixotasuna, amatasuna ere azaltzen da, nahi eta ezina, eta ipuin guztietan nabarmentzen den elementua edo ari komuna esango genuke haragizko mamu horiek direla, ez? Guztietan azaltzen direlako haragizko mamu horiek. Izan daiteke pertsona forma, iraganeko oroitzapen bat izan daiteke, izan daiteke bere izaera galdu duen gorputz bat, izan daiteke haragizko mamu hori. Eta guztietan azaltzen da haragizko mamu hori, ez? Haragizko mamua errealitatea eta erreala ez dena batzen dituen izenburu bat litzateke, ezta? Haragiak zerbait erreala, gorputza irudikatu nahi du, eta mamuak, igual nolabait esatearren bere izaera galdu duena, edo bere izaera nonbait zintzilik dagoena, edo forma gabe, edo izan daiteke esan bezala, oroitzapen bat, pentsamendu bat, edo izateari utzi dion norbait. Eta nik uste dut azalak ere ipuinetan agertzen den giro hori islatzen duela, ez? Kolore gabe hori, itzal horrekin, badago baino ez dago, agertzen da dutxa edo erabili berri bat, ez da? Urtantak ikusten dira, norbait egonda, baina norbait hori ez da ikusten. Ikusten dena da itzal bat, ez da? Eta saria irabazi ondoren berrirakurri nuenean ipuina konturatu nintzen dutxa edo bainera edo komuna bera ia ipuin guztietan azaltzen zen elementu bat zela. Eta ez da aurrez apropos egin nuen zerbait edo, baina bai konturatu naiz ipuin guztietan baduela presentzia espazio honek. Eta gainera, zenbait ipuinetan pixu handia duela, ez? Momentu oso berezia gertatzen dela baineran, dutxan edo dana delako zaintza momentu horiek bertan gertatzen direlako. Eta hori azpimarratuko nuke, nire liburutik. Batez ere sentimenduak eta emozioak pixu handia dutela, eta saiatu naizela irakurlea giro honetara hurbiltzen. Aukeratu dugun obra behin batian Loiolan da, eta aukeratu dugu gaina aho batez, gure aukera bakarra izan da, ze maila diferentzia handia zegoen beste obra guztiekiko. Benetan oso ondo idatzitako testoa da, pentsatuta eszenarako, garai diferenteak lotzen ditu, bai denbora eta espazio diferenteak abilezia handiz, pertsonaiak borobileak dira, anakronismoekin jokatzen du eta primeran egiten du, ritmo bizia dauka, nik uste dut balore gehienak bere baitan biltzen ditula.
Bueno, eskerrik asko, tortzegatik, hori esan da dago, zorionak bi egilei, bideoan ikusi ditugunak ondo jasota daude, eta bueno, beste aurkezpen txiki hau egingo dugu. Eta horrela hasi izan dena, hitz egiten dio kontakizun honen egileak publikoari, begiatokitu batean. Ez esan historiak ez daukala abia puntu ezin hobea. Hemen kontakizun potente bat zegoen, argi neukan, jarraitzen du idazleak. 75 urteko emakume jubilatu batek bere seme homosexualari kontatzen dio 15 urterekin neskato batekin erromantze bat izan zuela. Eta horrela, idazleak antzerki lan honen protagonistetako bat bihurtuta, etxeko historia bat itira eginez, sari batera aurkeztu eta irabazita idatziko du historia hau. Pentsatzen dut, onuzke hartu diozuela pixka bat protagonistari eta egileari antzekotasuna. Eta zein da historia hori? Bueno, ez teknik aurreratuko, baino esan, behin batean Loiolan herri kanta ezagunean bezala, erromeria batean ezagutu, gustatu eta ezkontzen diren bi gazteren erromantzea dagola besteak beste. Hala ere, ez pentsa, bikote honi alaitasunak asko irauten dionik. Gertaera dramatiko bat dago tartean, antzerki lan guztietan bezala tentsio pixka bat behar da, eta idazleak hala ere drama komediaz jantzi du. Eta gainera lortu du, ia 80 urte baino gehiago duen historia bati gaurkotasuna ematea. Izpidera ekarriz, arautik kanpoko sexu joerekiko iraganeko eta egungo errezeloak, batez ere adineko emakumezkoak eta neskatiak tartean daudenean. Antzerki lan honetan, daneti dago, besteak beste, amodio liberala, metantzerkia, feminismoa, sorginak, eta, bueno, ikusten dezuen bezala, aurtengo antzerkisariak oso kutsu donostiarra du, egilea bera hasita, eta, bueno, argumentua bera Donostiako auzoan gertatzen da, naiz eta edozein tokitan gertazitekeen. Iñaki Hit, nik ez nuen lehendik ezagutzen, hemendik aurrera espero dut taula gainean besten batean ere ikustea, antzerki lan honekin baldin bada hobeto. Eta hala ere, esan, antzerki ikasketak hasi dituenetik, gidoi ugari idatzi dituela, taula gainean lan egin duela, labur metraietan parte hartu duela, eta, bueno, etorkizuneko paroena opa diogula lan honi eta berari ere, bai. Eskerrik asko. Bi esker, Antxine, eta eskerrik asko egin duzun lanagatik, zeren zoragarri izan da. Baita Inoari, azalaren egileari, eskerrik asko, kriston polita derako. Historio hau, Antxinek izan duen bezala, nire amak kontatu zidan, bere seniden historio real batean oinarritua dago, nahiz eta gero nik dramatizatu egin dudan, eta nahi dudan egin dudan, zeren batez ere antzerkia libre izan behar da. Eta orduan nik ez izkio bat ere ezirik jarri, bai kontakizunari eta baita pertsonaiei. Egia esan, neukan historio hori eta amak kontatutako gertakara hori reala zen, eta banekien zer gertatu zen, baina hori antzerkiaren parte txiki bat zen. Eta oso galduta egon nintzen, batez ere hasieran banekielako historio pondentea zela, baina ez zela nahiko antzerki bat egiteko. Ez dut esango zer gertatzen den, baina kontakizun horretan edo gertakari horretan egia da gauza dramatiko bat gertatzen dela, eta potentea izan arren ezen nahikoa antzeslan oso bat egiteko. Hortik antiraka, pentsatu nuen, zer kontatu nahi dut honekin, eta zer gertatu zen gertakari horretan. Niretzako gertatu zena da, sexu heziketa falta importante bat, horren dela 80 urtekoa, eta nola horrek gainera, ze pixu ematen digun guri gaur egun, nahiz eta 80 urte pasa diren, guri ere etortzen zaigu. Nola gure aurrekoek egiten dituzten gauzak ere guregan eragina duten. Orduan horri tiraka, 3 denboratan banatu nuen antzeslana, 3 denbora dira, izango izateken 1926ean, 35-36, 1976 eta gaur egun. 3 historia hauek bere aldetik idatzi nituen eta gero nahastu egin nituen. Orduan antzerkian oso erraza egin zitzaidan garai batetik bestera salto egitea eta horrek ematen dio biziagian ere kontakizunari. Ez dakizu zer gertatuko den 3 historietan bukara arte, eta orduan
bueno, lehen esan dudana, antzerkiak ez dauka limiterik eta ematen zidan kriston jokua horrek, ez? Salto egitea denboran aurrera eta atzera, estenatoki berdinetik atera gabe. Bai idatzia dago antzerkia delako eta antzerkirako idatzia dago oholtzarako. Orduan nik ikusten duen denbora guztian oholtzan, nik ez duen ikusten Loiola auzo bezala edo Donostia, baizik eta nik estenatoki bat ikusten nuen. Orduan batzutan ere esaten nuen, ez? Estenatokirik ateratzen da eta sartzen da edo pertsonaia hau batean bilakatzen da beste pertsonaia horretan. Gaiak jorratzen direnak dira, esan bezala sexu heziketa falta hori, feminismoa ere bai, matxismoa, eta batez ere hori. Besteen kasu honetan krimenak, esan gezake, nola iritzen zaizkigun guri eta nola ukitzen gaituzten guk jakin gabe. Egia da nire senideak ere badirela eta haien istorioak nire gana iristen direla. Orduan, bueno, ezin berrezkoa zen ere ni bertan sartzea eta protagonista bilakatzea. Nahiz eta niretzako agian protagonistak Engrasi eta Kandide izan barko luketen, baina, bueno, esan bezala, haien gertakara hori obraren zatitxoa da, baina gero nola, nire amarekin daukadan erlazioa, edo nire amak izan zuen hori guztiz dramatizatua dago, baina lagun hori nola ezagutu zuen, bere haurtzaroaren nolakoaz izan zen, guzti horrekin ere gauza asko jorratzen dira gara ezberdinetan. Eta ezer gehiago, mila esker guztioi, oso pozik nago eta oraindik ezin dut sinetxi. Beraz, antxinek esan duen bezala, holtzan ikusten dugun eta bueno, irakurri ere baizuek eta esango jazu ere zemuz. Mila esker. Eskerrik asko Iñaki eta Karmele eta editoreak ere bai. Eta bueno, orain irikitzen dugu galderen txanda. Bai egileei, bai editorei ere zuzendunei badiezue galderaren bat. Bueno, kazeteriak animatu bitartean, ni egingo du lehenengo galdera. Karmele, zuk, hau ipuin liburua da, eta ez dakit, zenbat denboran zehar idatzi dituzu ipuin hauek, noiztik hasita, liburu bat izateko asmotan, edo solte idazten joan zara, eta gero hartu dute forma, edo... Esango nuke denetarik daola 10 ipuin hauetan. Baten bat badaola nahiko zaharra edo orain dela ez dakit pare bat urte idatzitakoa, baina besteak gerora idatzitakoak dira ipuin izateko helbururik gabe edo. Lehenengo 3 lauak esango nuke horrela izan zirala. Bai, gero azkeneko ipuina idatzi nuenean, justu bizitza pertsonalean gertatutako zerbait izan zen, ipuin hori idatzi nuen, eta ipuin horretatik abiatuta sortu zen Haragizko Mamuak proiektua, nolabait esatearren liburua ez, baina proiektu bezala nire buruan, azkeneko ipuin horretatik abiatuta. Hortik abiatut, eta gero idatzitako batzuei forma aldatu diet, Haragizko Mamuen proiektuan behar bezala txukun gelditzeko, nolabait, eta istorio guztiei hari komun hori emateko, ez? Baina gero ere badaude, lehiaketarako idatzitako 3-4 ipuin badaude, justu lehiaketarako idatzitakoak. Baina bai, hasierako ipuin horiek ez ziren Haragizko Mamuak proiekturako. Dut horrenez, igual aipatu duzu, badaude errepikatzen diren pertsonaiak edo lekuak ipuinen artean, lortut Haragizko Mamuen kontzeptua dela pixkataria, baina ez dakit bestela badagoen errepikatzen denek. 10 kontakizunak erabat desberdinak dira, ez dakate zerikusirik batak bestearekin. Bai, hari komuna da guztietan agertzen dela Haragizko Mamu bat, baina Haragizko Mamu hori ere kontakizun guztietan oso desberdina da, oso forma desberdinetan agertzen da. Bai, lehen aipatu dut, bai, oroitzapen bat edo presente dagoen pertsona bat izan daiteke Haragizko Mamu hori. Baina izatez, 10 ipuinak ez dakate bereen artean inolako zerikusirik. Danak dira, espazio egia da, esan dute,
gehienak etxe giroan dira, bai, baina pertsonaiak ez dute beraien artean zerikusirik. Eta historiak ez da. Ni jakineko nuke Iñakintzat galdera, ikusita zuk zeuk idatzi ezula zure bizipen edo amak kontatu dizun gauza batetik abiatuta, Jakinda Eskarmentuko aktorea ere bazeala, ikusiko zinateke zu zeu taula gainen rol hori betetzen? Pentsatu izan dut, eta agian hasiera batean behintzat saiatuko nintzateke nik ez egiten. Gustatuko litzaidake agian zuzendaritzan pixkat hori trebatzea edo hastea, baina egia ere bai azkenean nik ezagutzen duela pertsonaia, berez ni izango nintzateke, eta agian aproposen ari naiz. Ezagit, agian egiten duen norbaitek egiten baldin badu, egiten duen zuzendariak ere bai zer esena izango zuen. Baina ez dakit gustatuko litzaidaken. Batez ere hasieran ez dakit, agian gero pena emango litzaidake ez egitea, baina ez dakit, agian justo obra hontan gustatuko litzaidake beste aldean egotea eta pixka gehiago dena kontrolatzea edo dena ikutzea. Aktore zarenean eta zuzendari baten azpian esan ezaguntza daudenean, niretzako oso garrantzitsua da izatea hori aktore izatea. Eta ez saiatzea gauzak aldatzen edo gauzak proposatzen agian bai, baina bueno, ahalik eta gutxien proposatu hobeto zuzendariak dauka lan hori. Orduan ez dakit ahalko nuken hori egitea, ez? Bakarrik aktore izatea nire lanean. Orduan agian nahiago beste aldean egotea. Karmel eringo diot beste galdera bat. Zu literaturan ibiltzen zara, baina bertsolaritzan ere bai, bertso jarrietan batez ere, bertso idatzietan. Liek eta pila bat irabazi dituzu, arlo horretan, nik zure biografietan eta ikusi dudanez. Eta bueno, literaturan berriki hau, Kutsaren sari importante hau, eta Lezamako Mikel Zarate aur literaturako sari ere bai. Urteak pasatu hala, batean bestean baino gustorago sentitzen zara, zure bi behar diferente asetzen dituzte, edo nola ikusten duzu? Prozesuak oso desberdinak dira. Bertso paper batzuk idazteko prozesuak eta ipuin bat idazteko prozesuek ez dakate zer ikusirik. Bi behar desberdin dira. Bertso paperek nire kasuan ez dute edo zertarako, edo zerri buruz hitz egiteko balio. Kontatzeko modua oso desberdina da, ezta? Jolas bada gehiago neurtu egin behar dezu, errimatu egin behar dezu. Orduan, ideiak zure ideiak dira, baino mugatu egin behar dituzu, ezta? Orduan, zure ideia azkenean zurea da, baina, pixkat paper gainera eramateko eta bertso forman jartzeko, azkenean, errima honek behartzen zaitu hau esatera, ez da horren askea. Idazten nagonean guztiz aske naiz. Orduan, uste azken aldian horregatik idazten ditela hainbeste, gisa honetako kontakizunak, ipuinak, eta bertso paperak gutxiago, desente gutxiago, momentu honetan hau delako behar detena, ez? Aske idatzi eta inongo mugari gabe nahi detena esan. Baina egia da, denbora asko pasatzen detenean bertsoak idatzi gabe, faltan botatzen detela gatazka hori. Hau esan nahi dut, baina ez zait sartzen, ez? Edo errimatu behar dut, jolas hori, borroka hori, hitzekin, gero beti bukaeran ateratzen dela, beti. Hobeto edo kerrago, baina beti ateratzen da, orduan, borroka hori faltan botatzen dut, batzuetan. Baina momentu honetan, nire bizitzako momentu honetan, hau idatzi nahi dut. Beste galderan bat.
Bueno, nik antxineri galdetu nahiko nioke, bueno, eleberria eta kontakizunak irakurtzea ohituago gaude, ez? Antzerkia, akaso, gehiago antzoki batean ikustea. Baina, bueno, netzako ere deskubrimentu bat izan da, azken urteotan antzerkia irakurtzea eta oso gustoko daukat. Baina, bueno, nola animatuko zenuke edo, ze arrazoi mango zenituzke, ez? Irakurleak ere antzerki obra bat irakurtzeko. Bueno, niri ere pixka zori bezala gertatu zaizu, ez? Behar bada antzerkia irakurtzea ez gaude horren ohituta. Berehala konturatzen zera oso beste genero bada, bere kodigoak ditu, bere hizkuntza propioa du, eta egia da, pixkat ikasi egin behar dela, iruditzen zat, bueno, ikasi esaten detenean trebatu. Lehenengo aldiz, antzerki lan idatzi batera astentzeranean irakurtzen, behar bada zure kodigoak diferenteak dira, baina antzeko gauza uste gertatzen dela adibidez album ilustratuekin edo komikiekin, beste genero bada. Orduan, antzerkia irakurtzera pixka bat trebatu egin behar da. Ni orain, azken boladan, egia esan asko zaletu naiz, ez da kasualidadea, epaimaietan egon naiz, eta horrek eraman hau baita ere beste antzerki batzuk, testu batzuk irakurtzera. Esango nuke, bueno, da irakurketa bat niri oholtzara eramaten naituena, bueno, oso ariketa berezia, testu gainekoa da, eta aldi berean oholtzan ikusi behar dezu. Esfortzu bat eskatzen dizu, baina normalean plus bat eskatzen dio irakurleari, niri hori gustatzen zait, ez dakit irakurle guztiak gustatzen zaio, oso ariketa irudimentsua da, oso sortzailea da irakurlearen aldetik, eta, bueno, ni zaletu naiz, ni jendea gonbidatuko nuke irakurtzera, benetan zaletzen zeralako, beste genero bat aurkitzen dezulako, ez dakit, oso komikeak deskubritzea bezala, edo album ilustratuak bezala, edo antzerkia bera ikustea bezala bada, sormenaren beste esparru bat, beste literatur arlo bat, eta merezi du. Nik irakurri ditudanak normalean oso ariketa edo testu arinak dira, baina aldi berean oso sakonak. Eta, bueno, irakurleari eskatzen diote olako motivazio estra bat, baina gero oso eskerronekoak izaten dira. Beraz, ez dakit, animatuko nuke jendea irakurtzea eta holtzan ere, bueno, ikustea. Baina irakurtzea beste genero bada eta deskubrimendu bat izan daiteke. Bai, pasatu zailen, aipatu dituzu 3 denbora plano daudela, ez? Takit baikotzaren inguruan pixka gehiago kontatzea daukasun, hartuko den etapa baikotzean edo. Berez hori amak kontatu zidan gertakara hori 36koa da, hori neukan bakarrik eta hori da erreala den bakarra. Gero beste biak, bai 76koa eta bai gaur egungoa asmatutakoak dira. Lehengoan, esan dezagun, 36koan gertakara dramatiko hau gertatzen da zati ezberdinetan, hori ikusten dugu ere bai bertako gariak nolakoak ziren, justo gerra baino lehenagoa da. Gustatzen zait ere bai anakronismoak sartzea eta askotan pertsonaiei olako sorgin kutsu bat ematea eta beraiek jakingo balute zer gertatuko denez, eta askotan esaten dare bai, bueno, 36 urte hau garrantzitsua izango da, edo ikusiko duzue zer gertatuko denez, bueno, horrelako anakronismoiek gustatzen zaizkit. Azkenean gustatzen zaidalako ere gauzak behin gertatuta nolak ikusten ditugun guk, ez? Eta orden nire pertsonaiei ere kutsu hori eman diet, nahiz eta beraiek ez dakiten zer gertatuko zen. 76an izango zitzeken nire amaren edo fikziozko ama honen haurtzaroa edo izango zituen 15-16 urte, eta berak nola ezagutzen duen neskalagun hau, eta izaten duten erlazio berezi hau. Importante da niretzako edo bazen ez agerian ustea zer gertatzen zen beraien artean, esan nahi dut. Bati pentsatu dezake adiskidetasun hutsa dela, oso lagunak zirela, edo beste bati pentsatu dezake zerbait gertatu zela. Hori ere inoiz ez da esaten eta ez da argitzen, eta nahiago dut horrela izatea. Azkenan, hasieran ere liburuan amak esaten du, ez? Bueno, agian lesbiana naiz edo agian ez, baina horrek ez du axola. Nik pertsona hori aurkitu nahi dut eta lagun hori berreskuratu nahi dut. Azkenan da gehiago laguntasun hori. Agian izan daiteke gero amodio historio bat edo ez, baina
baina hori ere islatu nahi nuen, eta bertako garaiak ere bai noski. Eta gaur egungo garaiak, izango litzateke gehiago nire bizita, eta nola berez meta-antzerkian oinarritua, egia da testu haunik antzerkigintza berrien beka batekin idatzi nuela, horrela hasten da kontakizuna, beka hau eman zidaten, esaten dut, neukan historio printzipal hori, baina askoz gehiago garatu behar nuen. Orduan gaur egun gorrek, gaur egun zer gertatzen ari zait, hau gertatzen ari zait, ez? Batez ere beka bat eman didate, testu bat idatzi behar dut, ez daukat materiala adina eta zerbait asmatu behar dut. Orduan ragatik esan dut lehene bai, hasiera gogorra izan zela, oso galduta egon nintzen, eta batez ere lehenengo hilabetetan ez nekien nola osatu antzerki hori, baina behin izan ditunean hiru garai hauek oso markatuak bezala eta oso ezberdinduak, jarresi izan zen bakoitza idaztea eta gero nahastea izan zen gozada bat. Azkan hiru kontakizunak, bera aldetik, bakoitza izan zitekeen ere antzerki labur bat, antzerki txiki bat, eta gero hiruak nahastea oso polita izan zen. Nik jakineko nuke, zure beste lan batzutan bezala, ea hontan laugarren horma ere apurtzen dan publikoarekiko interakzioa sortze aldea. Denbora guztian. Bai, horrela idazten dut eta horrela nago, ohituta nago horrela idaztea. Lehen esan duan bezala, nezako antzerkiak ez dauka limiterik. Eta gustatzen zait, azkenean ez guztia bakarrik holtzan baizik eta besteak ere ez dute parte hartzen eta hori zait gustatzen, ez? Askotan jotzen zera antzoki batera eta jende urduri egoten da, agian atera egingo naute edo agian ez da hori, baina bai apurtzen dudala pareta hori eta azkenean konstiente naizelako, jendea dagolako hor, jendea dagolako begira eta entzuleak dira. Eta bertan daude, ez daude bere etxean pelikula bat ikusten. Orduan bai gustatzen zaidala hori apurtzea eta berriro ere publikoaren eta gure arteko erlazio hori sortzen. Denbora guztien egiten dut, batzutan pasa egiten naiz. Eta agian pixkateatzera bota behar dut, zeren egia da pertsonai askok, Inigo protagonista, Inigo Iñaki, ez originala. Inigok askotan hitz egiten dio publikoari. Orduan, berak bazuen gaitasun hori, beste pertsonaiek ez diete publikoari enbesti hitz egiten, baina Inigok bai, hausten da denbora guztian pareta hori. Lehenik eta behin zorionak bioi, eta galdera ba neukan Iñakirentzat, baina orain kontuatu naiz bilentza balio dula. Nik sormen prozesurik ez dut bizi, nik ez dut zer sortzen zentzu hortan, eta sormen prozesua esplikatu ez duen bezala, elementu bagitu nahi honiek ez dakitenako funtzionatzen duen edo ez. Eta da publikoa da. Kusuztuk aipatu duzu, da sortzen da momentuan ez da hiru historia euki eta gero nastu, edo 6 ipuin euki eta beste lau edo bost gehitu. Pentsatzen duzu inoiz edo zemateko funtzioa du norentzako dan, nork erosiko duen liburua, nork irakurriko duen, edo antzerkira ze jende montatorriko dan hori ikustera. Ea pentsatzen da norentzako dan, eta bada faktore bat sormen prozesu hortan. Nik ez dut pentsatzen, zeinentzako den. Badakite helduentzako antzerkia dela, ez da aurrentzako antzerkia. Baina ez dut pentsatzen zeinek ikusiko duen edo non egingo den, adibidez. Horrek ez ditera egiten bat ere sormen prozesuan. De hecho, nire sormen prozesua, ez dakit zurea, baina nirea oso ez da bat ere egonkorra, esan nahi dut batzuetan ohera sartu eta zerbait bururatzen zait, eta orduan apuntatzen dut, eta bueno, bihar hasiko naiz honi tiraka, edo batzutan norbetekin hizketan, edo momenturen batean ideiaren bat izaten dut. Baina oso zaila egiten zatera bai geixeritzea, eta esatea, benga, pentsatu egin behar dut, zer idatziko dudan. Momentuen ez zait ateratzen. Orduan, are gehiago ez dut pentsatzen zeinentzako idatziko dudan. Niri gustatzen baldin bazait eta interesgarria ikusten baldin badut, aurrera. Nik pixkat berdin esango nuke, nik idazten nahi naizenean ez dut pentsatzen testu hori irakurtzen ari den beste alde horretan. Niretzat ezinbesteko baldintza da idazten dudana nire gustokoa izatea eta idazten dudan bezala edo barrutik ateratzen zaidan bezala idaztea. Askotan sormen prozesuan paragrafo berdinari 1000 buelta eman zaizkioket. Hasten naiz hitz batek,
esaldiak berdinak izan daitezke, baina gero formak, esaten dut, baina ez dit konbentzitzen, ez? Eta niri ez badit konbentzitzen, orduan, neri gustatu behar zait, ez hainbeste irakurleari, edo ez dut hainbeste pentsatzen, bai, berak esan duen bezala, publikoa, pentsatzen, heldua, gai aldetik, tematika aldetik, tematika edo gai aukeratzen duzu momentutik, idazteko modua aukeratzen duzu momentutik, badakizu, helduentzat izango den, edo gaztetxoentzat, edo aurrentzat. Baina hortik aurrera... Nik horrekin esan enun, adibidez, nik ez ditutek askotan berri irakurtzen testu horiek, edo ez dizkiet buelta asko ematen, baina bai egiten dudana da ozenki irakurri. Ez dakit antzerkia delako, ez dakit eleberri batekin berdina egingo nuken, baina antzerkia denez bai ozenki irakurtzen dut eta ea nola sonatzen duen. Eta askotan, bakarrik ozenki irakurritaz, ez dakit esalienek. Ez daukatzen zu berdina eta badago beste modu bat esateko eta aldatzen duzu, baina horregatik, daukan sonoritatea adibidez ez dulako, niretzako ez dulako ondo betetzen edo ez dakit zaiztako gustatzen. Batzutan izan daiteke hitz baten soinua ez zaizula gustatzen, ez? Zerbait esan nahi dezula, baina hitz hori ez zaizula gustatzen, ez? Orduan, niri gertatzen zait, ematen dizkiozu buelta asko, esan nahi dezun hori beste modu batera esateko, hitz hori saiestuz. Ez badago azken galderan bat, ni galderatxo badakat. Bekekin ez bezala, ipatu duzu jaso zenun beka horiineki, Kutxa Literatur sari dotazio ekonomikoa askea da, ez dago atxikituta proiektu jakin bati, baina galdetu nahi nizuen ea, horretaz baliatuta, era proiektu berriren bat, edo eskuartean dakazuten proiekturen bat aurrera ateatzeko asmori dezuen edo. Nik momentu honetan ez dakat buruan proiektu berririk, egia da, saria garrantzitsua dela, ekonomikoki oso garrantzitsua dela, eta diruak ematen duela denbora, nire kasuan, eta denbora da idazteko denbora. Orduan, hemendik aurrera proiektu berriak sortzen hasi beharko dugu. Nik berdina, egia da ez dauka dela horrela ezer buruan orentxe bertan, gustatuko litzaidake holtzara eramatea, baina, lehen esan bezala, agian gustatuko litzaidake beste konpainia batek edo norbetek hartzea eta gehiago prozesuak kanpotik ikustea. Bestela ere, gustatuko litzaidake ekoizpen guk egitea eta diruak laguntzen du asko ekoizpen hori egiteko. Baina, printzipioz, berak esan duen bezala, denbora da eta batez ere, eman duzun denborari saria ere bai, ez? Bintzat norbaitek gustatu zaio, norbaitek saritu du, eta baduzuzuk ere bai sari hori zure denboran ordaingarri bezala, ez? Ez dakit beste galderan badagon, zuek beste zer aipatu nahi dezute, bukatu baino lehen? Ez. Nik eskerrak eman nahi nitu, sariketako antolatzaileei, epaimaiari, argitaletxekoei, guztiei eskerrak. Azkenean, lehengo larun batean esan nun ekitaldian, eta niretzat amets txiki bat da, hau. Eta forma honetan ikustea, formatu honetan ikustea, zoragarria da niretzat. Beraz, eskerrik asko. Bai, eskerrik asko. Honekin amaiera emango diogu ekitaldiari. Eskerrik asko denoi.